Kaixo eta ongi etorri beste astebete zu kirolari da. Futbolean ez ezik Realeko neskak belar gaineko hokeian aritzen dira eta bikain gainera. Carlos Castaño entrenatzaileak Arrobiko talde gaztea atondu du. Iaz bigarren sailkatu ziren eta aurtengo denboraldian ere goiko postuetan dira. Gerardo Puente lankidea izan da beraiekin. Realeko belar hokeiko nesken taldearen familia argazkia da hau. Iaz liga bigarren postuan bukatu ondoren, aurten ere puntan dabilen taldea. Ongi uztartutako talde gazte eta sendoa, lagun arteko langiroari eskerrak batez ere. Talde berak pertsona berdinekin daramatzagu elkarrekin lanean urte bastante, eta baita ere daukagun giro ona. Oso ondo moldatzen gara eta hori nabaritzen da bere zelaian. Azken 4 urteetan ongi egindako lanaren saria jasotzen ari da taldea. Estamos contentos con el... Azken 2 urteetako lanarekin gustura. Azken 5 egindakoaren saria baita. Estamos contentos. 4 urtera matzagu entrenatzaile berdinarekin eta gauza antzekoak lantzen. Orduan nik uste ja pixka dela urtegietako emaitza orain hasi dela ere gehiago ematen. Carlos Castaño entrenatzaileak helburu argiak ditu eta horretara bideratu du lana. Etxeko jokalarietan oinarritutako taldea osatu mailari eusteko. Gero, hori bete ezkero, lauko azken kanporaketan sartu eta txapelaren bila borroka egin. Jugar con la mayor cantidad. Aztegiko jokalariekin lana eta mailari eutsi. Behin hori bete eta gero, hurrengoa playoffetan sartzea da, eta hori alaba da, txapelari begiratuko genioke. Ahí pensaremos en intentar ser el campeón, ¿no? Jokalarien artean ere ideia hori ongi errotuta dago. Playoffean sartzeko deno hau oso optimista eta lortzeko. Eta behin hori lortuta, irabaztera joan behar gara, bai. Bestela, zer delako jokatu. Taldea gaztea da eta apur bat motza entrenatzailearen ustetan, ez dauzka jokalari asko. Somos una prisa corta. Plantilla txikia da gurea. Neska oso gaztea ditugu. Mailako talde gaztenetakoa da gurea. Más joven de la categoría, pero eso se cura con el tiempo, ¿no? Horregatik askotan partida bukaeratan larri ibili behar izaten dute, nahi baino gehiagotan. Gol aukera asko sortzen dituzte, baina gero horiek gauzatu ezinik omen dabiltza. Lehen urtean badaneko Argentina bat, inizezen area de biztezen bakoitzan gola sortzen zuen. Orduan horrek asko erretzen zigun aukera guztiago dukitugunak gaur golean bukatzeko. Noski ez daukagun horrelako aurrelari bat gehiago kostatzen dugu eta gero azken 10 minututan falta motatzen dugu goloiek sartu zitana. Hori no tenemos... Iaz ez bezala, aurten gure aurrelariak ez dira oso golegileak. Ez dituzte aukera kainerraz gauzatzen. Que hace efectivo las ocasiones. Ligaren bigarren fasea hasi berria da. Lehenengo neurketan, Kanarietan partida berdindu eta puntu bat atera zuten. Bigarrenean, etxean, Egararen kontra aukera asko eta argienak izan dituzte. 2 gol eta huts aurreratu dira eta beste pare bat sartzeko moduan ere izan dira. Baina jokalari bat egotzi eta gainera Egarakoek gol bat sartu diete. Azken txistu entzun arte ez dira lasai geratu. Baina hau irabazita lauko finalean sartzeko beste aurrera pausu bat egin dute. Eta jakina, izan da zer ospatu.